Ikusten ari gara, Gregorio Ordóñezen ingurukoak, Arkaitz Rodríguezi, galdetu nahi genioke kontu honi buruz ere, bera delako gorko gonbidatu elkarrezketara etorrita, sorturen idazkari nagusia da bera, gaur bada hainbat kontu gainera berarekin hitz egiteko, Rodríguez jauna, egunon, ongi etorri Euskal Telebistara. Hogeita bost urte pasa dira, Gregorio Ordóñezetak hil zuenetik eta ba, Ezkerra Abertzaleari, Euskal Herria Bilduri esan dio alargunak edo familiak, bere arrebak ere bai, ba ez duela, omenaldi ekitaldietan zuen parte hartzerik nahi, ez? Zuek hortik ze hausnarketa egin duzue? Bueno, guk lehenik eta behin errespetatu egin dugu, nahi hori, eta horregatik etzen egon, ez? EH Bildu nola bai lehenko eguneko oroimen ekitaldi horretan, ez? Bestelakoan EH Bildu egon gozen, beste batzuetan egiten duen bezala, ez da? Gure posizioa aski ezaguna dalako, ez? Egia, justizia eta erreparazioa biktima guztientzat, etaren biktimentzat, eta baita ere noski estatuaren biolentziaren biktimentzat. Hortik aurrera errespetu guztiarekin noski etaren biktimekiko eta Ordóñezen alargunarekiko esan guke ez dugula partekatzen egun hauetan nagusiki PP-ren, ez? Hainbat bozeramaleren eta goi karguren ahotik entzun dugun diskurso hori, ez? Iruditzen zaigu badela diskurso bat azken batean herri hau iraganera kateatuta mantendu nahi duena, badela diskurso bat galarazi nahi duena edo oztopatu nahi duena herri honek aspaldi hontan aurrera egiteko hartu duen erabaki hori, eta badela diskurso bat azken batean horixe, ez? Konkretuki presoen eremuan aurrera urratsak egin daitezen alarazi edo zangotrabatu nahi duena, ez? Hitz egin dezagun atxiloketen inguruan, azken unetako atxiloketen inguruan, espetxe politikaren inguruan ere bai, zuzera horrek orain esaten duzunaren arira neurri baten esan zenulako estatu sakonak edo estatu ilunak edo sakonak esan zenuen aukera leio berriak zapuzteko egin zituztela atxiloketa horiek orain egun batzuk pasata gero, astazkenean izan zelako atxiloketen kontu hau, orainik ere pentsatzen duzu nolabait ere aukera leio horiek irekita daudela ala izten ari direla? Ez, gu berresten gara, ez, lehen eguneko hausnarketa horretan, ez. Izan badira sektoreak oso boteretsuak estatuan, nolabait gauzetan aurrera egiteko, ez, aukera bat suertatzen den guztietan, aukera hori galarazten zangotrabatzen saiatzen direnak, ez. Ez da berria, hemen garaian sektore horiek, ez, guk estatu sakona, deitzen dugun hori, edo eta ultraeskuin politiko, judizial, mediatikoa esaten dugun hori, garaian, berriro diot, saiatu zen, ez? Ezintzen Ezker Abertzalearen aldaketa estrategikoa, besteak beste gure atxiloketekin, ez? Sektore horiek saiatu ziren, etaren beraren desarmea nolabait oztopatzen eta galarazten, ez? Sektore horiek saiatu ziren gerora, etaren beraren urtzea edo desegitea, ez? Galarazten, eta sektore horiek dira orain, ez? Tira, presoen aferari, baino baita ere sakoneko nolabait afera politikoari, alegia gatazka politikoari, ez? Atera bide, ez, politiko eta demokratiko bat emateko, aukera izpi bat, ez, egon daiteken honetan, horiek dira berriro diot, aukera leio hori ere, nolabait itxi nahian ari direnak. Aukera leio hori, zuen aldetik esan nahi dut, eh? Bai, guk erabaki bat hartu dugu, eta da, gobernu hau nolabait ahalezko egitearena, Espainiako gobernuaz ari naiz, ez pentsatzen dugulako, ez, gobernu honek esandako norabidean aurrera egingo duenik, ez, nolabait urrats irmoz, baino bai, batetik, alternatibak, nolabait eskuinan eta eskuin muturraren gobernu horrek, edo soeren, ez, eta peperen arteko nolabaiteko entente batek, haren ekezago, ez, egingo lukeelako aurrera bide horretatik, eta bestetik gobernu hau badelako, azken batean gobernu bat, independentismoaren beharrean dagoena. Horrek guztiak, ez, eraman gaitu baloratzera, egon gaitezkela, ez, aukera leio baten aurrean beti ere noski, baldin eta independentismo hori gai baldin baden, nahikoa sakatzeko, nahikoa presio egiteko, azken batean eratu berri den gobernu honek ardezan, ez, demokratizaziorantzko, estatuaren nolabait demokratizaziorantzko bide hori, eta ez aurreko gobernuek segitu dutena, ez, involuziorakoa edo birzentralizazioa. Estatu sakona, edo estatu iluna eta sektore horiek ez dituzu lotzen Sánchezen gobernuarekin? Ez, biztan da, ez.
sektore horiek lotura asko zaundiagoa dute esaterako arestian aipatuko ditugun PP-ko ahots horiekin, ez? Horiek bai. Eta egun hauetan entzun dugun diskurso hori, ez? Nolabait Ordoñezen bueno, hilketaren, ez? Urteurrenaren karietara diskurso horiek bai dira. Nolabait bueno, sektore sakon edo guke ultraeskuin, ez? Politiko, mediatiko eta judizial bezala izendatzen dugun horrekin, ez? Sektore horiek dira. Gure ustez esan bezala azken urte luzeetan, ez? Herri honek aurrera egin dezan galarazten saiatu direnak eta sektore horiek dira azken batean une honetan ere bueno, saiatzen ari direnak galarazten esan bezala independentismoak, ez? Ireki duen aukera leio hau probestual izan dadin azken batean soluzionatzeko, ez? Bai, gatazkaren ondorioak eta konkretuki presoen gaia, baino baita ere gatazkaren beraren arrazoiak, ez? Independentismoaren indarra Espainiako gorteetan argi dago Esker Republikanak adibidez, ez, bere indar hori baliatzen duela, baliatu izan duela egondirako aldaketa batzuk Sánchezen diskursoan ere, hori begibistakoa da. Zuek uste duzue zuen parte hartzarekin eta zuen influentzia mailarekin espetxe politika aldatzeko legealdi izango dela hau? Bueno, beharko luke, ezta? Beharko luke. Eta ez da gure indarragatik. Osea, beharko luke izan, azken batean, herri honen gehiengoak ala nahi duelako, ez? Aldarri horren atzean ez dago bakarrik EH Bildu, ez? Aldarri horren atzean gaur-gaurkoz batzen da eta biltzen da herri honetako gehiengo politiko, sozial eta sindikala, ez? Partido Popularra eta UPN, ez? Salbu, gainontzeko indar politikoak, indar sindikalak, zer esanik ez hori, ez? Gizartearen nolabait gehiengo nagusiak partekatzen du, ez? Aldarri hori. Horregatik bakarrik beharko luke izan, esan nahi dute, hori ez da EH Bilduren agenda, hori da herri honen agenda. Eta zentzu hortan, berandu oaz, ez? Asteko eta behin, bueno, egun, oraindik ere indarrean mantentzen den politika penitenziario horrek sekula ez duelako justifikaziorik izan, ez? Baina sekula izan ez badu, kasu askotan ilegala delako, ez? Urrunketa kasu, ba, orain are gutxiago. Beraz, urgentziazkoa da. Espetxe politika aldatzea, presoak gerturatzea besteak beste herri honen agenda izan liteke, ikusi besterik ez dago, eta ikusten ari gara zenolako jende oldea bildu zen duten Bilbon eta Baionan, bueno, sarek deitutan zenolako jende oldea bildu zen, baina gero, Eusko Jaurlaritzak eta hemen Joran Fernandezek egin zuen proposamenaren aurrean, alegia, ba, inongo baldintzarik gabe presoak gerturatzeko proposamena egingo zuela Espainiako gobernuari Jaurlaritzak, hori izan zen hemen gurean, 200 bat preso dira, hori kritikatu egin duzue moduen gati, baina zuen ustez, ez dio nolabait ere kaleko aldarri horri indarra ematen Jonan Fernandezek esan zuenak, hor ze kalte egon liteke ba? Bueno, are indar handiagoa emango ziokeen baldin eta Jonan Fernandezek Urkulluk berak edo Eusko Jaurlaritzak esaterako urtarrileko manifestazio horretan parte hartu izan balu. Manifestazio horretan parte hartzeari uko egin zion hain justu gauza horietan bueno, diskrezioz, ez, lan egin beharra dagoela aldarrikatzen edo argudiatzen. Guk kritikatzen duguna da batetik hori, ez? Esan nahi dute, bueno, diskrezioa aldarrikatu, diskrezioa eskatu, nonbait gauza hauek eta horretan ados gaude noski, bueno, diskrezioarekin eramatea hobe delako, ez? Alegia, gutxiago hitz egin eta gehiago egin, hori da guk beti defenditu dugun zerbait. Detaileak ez dakizkigu, ez? Dakiguna da proposamena dagoela, baina diskrezioa ez dago detailerik ez jakitean. Proposamena jakiteak benetan euskal gizarteak bi gobernuen arteko harremanean batek besteari proposatzen diola jakiteak hori kalterako da. Gerora jakinda, ez da, proposamen horrek antza, ez daukala, alabederen, bueno, PSren babesik, alabederen PSek ez zeukala, ez, konkretuki nolabait proposamen horren berri, eta PSE, zera, gobernu horretako kide da. Gerora ere jakinda, nolabait, Podemosek ere ez duela begionez ikusi, ez proposamena, baizik eta proposamena publiko egin izana, ez? Eta guk esan duguna beste horren beste da, ez da? Gu ez gaude noski gisa horretako proposamen baten kontra. Gu bagaude momentu batean propaganda egitearen kontra. Zerekin eta hain nolabait sensiblea eta hain larria nahi baldin bada den gai batekin, ez? Zeren eta, bueno, bez, espektatibak sor daitezke. Eta komeniko litzateke espektatiba faltsurik ez sortzea. Horregatik guk PNV-ri eta konkretuki ez Jonan Fernandezi esaten dioguna da, bueno, komeni dela, ez, gutxiago hitz egitea, eta zer esanik ez, propagandarik ez egitea gai honekin, eta gehiago egitea, eta berriro diot, Eusko Jaurlaritzak gehiago ere bazeukan egitea nahi izan balu, gonbitea mahai gainean zeukan.
eta zan esaterako urtarrileko manifestazio hori babestuta, ez? Noiz eta baden manifestazio bat, lehen esan dudan bezala, modu batean edo bestean gehiengo sozialaren eta gehiengo politiko eta instituzionalaren bueno, aldarria edo borondatea jasotzen duena. Eta ostegunean greba orokorrako deialdia dago. Asko hitz egin da arrazoi, ez? Eta ez dugu hor sakonduko, baina sakondu ezagun zer izango den biharamunean, ez? Urtarrilaren 31an edo ez agian lehenengo egunean, baina handik hilabete batzuetara edo aste batzuetara, ez? Ze aldatuko du? Zergatik egin behar da greba? Ze aldatuko du greba egiteak egun horretan, ba lanari usteak esaterako? Bueno, zergatik egin behar da egoera oso larria delako. Oso larria. Eusko Jaurlaritzaren beraren datuak dira esaterako une hontan 430.000 lagun direla pobrezia eta bazterkeria arriskuan, hori gutxi asko da 118-120 biztanleriarena. Eusko Jaurlaritzak ekainaldean egin zuen, ez, enkuesta nolai pobreziaren eta bazterketa sozialaren enkuesta horren datua da ere 480.000 direla EAen, ongizateri gabe, nolabait esateko edo gutxieneko ongizateri gabe bizi diren lagunak. Horrek esan nahi du, biztanleriaren 121-122 bizi dela, nunbait egoera batean, zeinetan esaterako neguan, bueno, ba, nekez piz dezakeen, ez, berogailua, zein ezin den esaterako dentistara joan, ez, behintzate beharko lukeen bezain beste, zein agarazuak dauzkan, ez, nolabait ustekabeko gastuei edo kostei aurre egiteko, adibidez, kaldera apurtuz gero, zein azken batean, bueno, zera, ezintasun larriak dituen hilabete amaierara iristeko, ez. Horri gehitu behartzaio, azken 10 urtetan, ez, krisi, esandako honen ondorioz, bueno, langileen, ez, erosahalmenak 3-4 puntu galdu dituela, bien bitartean noski, bueno, gehien duten hoien dirutzak ikaragarria hasi diren momentu berean. Baina, alor praktikoan, biharamunean aldatuko dugu greba honek? Bueno, aldatu izan dugu. Bai, batetik, nabarmen geldituko dela badagoela gehiengo bat, gehiengo sozial bat, nolabait, bueno, murrizketen politika, ez, austeritate politika horiek salatzen dituena, eta azken batean guztiz bestelako politika publiko batzuek aldarrikatzen dituena, alegia, gehiengo bat, gehiengoaren, ez, langile eta herri sektoren nolabait interesen eta beharren aldeko politika publikoak aldarrikatuko dituena. Aldatuko dena da, ziurrenera, bueno, ariketa honek guztiak eraginik izango duela jendartearen, ez, kontzientziaren nolabait areagotzean edo indartzean, azken batean, egun hauetan, greba deialdi horri esker hitz egiten ari garelako, ez, gauza hauetaz guztietaz, ez, bai nolabait pobreziaren areagotzeaz, bai prekarizazioaren nolabait orokortzeaz, eta bai beste muturrean, azken batean horren oinarrian dagoen horretaz, ez, eta da nola gutxi batzuk, ez, patronalak, hainbat nolabait enpresarik eta bar, ba sekulako dirutzak metatzen ari diren, ez. Eta azkenik, zer gehiago aldatuko da? Aldatuko da orain arte, ez, isolatuak ziren aldarriak, zen eta, bueno, azken bi urteak nahiko emankorrak izan dira, ez? Zeintzu horretan mobilizazio aldetik, bueno, aldarrikapen aldetik, ez? Bi greba feminista izan dira, pensionistek bi urte eman dute astelenero nolabait beren eskubideak eta pentsio duinak aldarrikatzen, ez? Konfliktibitate laborala ere areagotzen ari da, ez? Hori izan da nolabait labora metalaren greba, barkatu, hori izan da Bizkaiko nolabait erresidentziako langileena eta bar. Aldatu izango dena, berriro diot da, orain arte ez, akaso, isolatuki ez, ari ziren borrokak aldarriak bat eginda agertuko direla, ez? Eta frogatuko dugula nolabait batuta, sektore horiek danak eta aldarri horiek danak indartsuagoak garela. Guk uste dugu hori dela bere alakoan, ez, greba honek nolabait mahai gainean utziko duena eta utziko ditu aldarri batzuk, arrazoizkoak, zeintzuri, bai patronalak eta bai instituzioek erantzun beharko dieten. Solaskiren gana joan aurretik eta laur aurre erantzuteko pareba galdera, hauteskundetara begira jarri eta zure ustez, Euskal Herria Bilduk aurkeztu lezakeen hautagairik onena momentu honetan Arnaldo Otegi da? Nik ez daukat zalantzarik Euskal Herria Bilduk hautagai onena aurkeztuko duena. Arnaldo Otegi izango da gaurko bilera horretan? Ez dut spoilerrik egingo, hemendik ordu pare bat barru EH Bilduk prensa horre bat emango duelako mai politikoak bueno, bere autua da bederen bere proposamena, azken hitza oinarriek izango dutelako, nolabait adierazteko. Bai esan nahiko nukena da kasu guztietan egiten dugun bezala, EH Bildun, bueno, aztertu dugula, ez? Zein bueno, hauteskunde diren, zein eskenatoki zabaldaiteken hoien ostean, eta zein bestelako erronka ditugun eskuartean. Esan nahi dute EH Bildu, bada, bueno, indar bat jokatzen ari dena aldiberean, ez? Ligan, Kopan eta Champion Ligen. Baina orain arte ondo funtzionatu dio bizefalia horrek, hautagaiak alde batetik, Arnaldo Otegi beste alde batetik, hori aldatzeko asmoa bueno, ondo ikusiko zenukezuk? Horregatik, nik esaten. Ate hori irekitzeko goga badauka sortuk esaterako? Ni esaten ari naizena da,
Guge une hontan hori, ez? Bueno, liga ezberdinetan, ez? Liga, Copa, Champions jokatzen dugula, badugu aktibo asko eta unean EH Bildun egiten duguna da ondo pentsatu eta ondo aztertu, aktibo hoietako bakoitza, hoietako zeinetan, ez? Atera titular. Beti ere bilatuta, nolabait eraginkortasunik handiena, ez? Eta egokitasunik handiena gure helburua delako noski EH Bilduk bai liga, bai Copa eta bai Champions Liga irabaztea. Baina A plana egongo da eta B plana, inabilita zuen arabera pentsatzen dut, ez? B planare pentsatu duzu dagoeneko. Ez dute, spoilerrik egingo. Hemendik ordu pare bat barru, erantzun guztiak izango dituzue. Erki bai, solaski ez galdetzen dizuten, bide horretik ez dutzen zaituzten, ala beste bideren batetik, Rodríguez jauna, galdezka hasiko da, Felix Iriarte. Kaixo egunon. Kaixo. Bueno, Espainiako gobernuak denbora gutxi darama oraindik, ezta? Baina, bueno, hauteskundeak egin ziren, eta Sánchezek, ba, gauza batzuk esaten joan daza. Ikusitakoaren arabera, esango zenuke Sánchezek iparrarratza zuzen duela eta norabide ona hartu duela, ala ez? Hori ikusgai barkatu edo ikuskizun dago, ez da, oraindik goiz da, esateko edo jakiteko, ez. Guk behin eta berriro esan dugu, ez, hori berak egin beharreko autu badela, ez, esan nahi dute, erabaki behar du, ea, apurtzen duen, ez, orain arteko nola baite gobernu espainolen, ez, azken batean, estatu espainolaren norantzkoarekin, ze gauza jakina da azken urtetan, ez, bueno, badagoela, ez, sakoneko joera edo tendentzia bat involuzioaren aldekoa, osa, birzentralizazioaren aldekoa, nola baite eskubide sozial-ekonomikoen murrizketaren aldekoa, politika ez judizializatzearen aldekoa, eta bar, beraz, erabaki beharko du horrekin, ez, apurtzea eta guztiz bestelako bide bat ibiltzea, ez, nola baite estatuaren sakoneko demokratizazioaren aldekoa, azken batean, arazo politikoa, ez, irtenbide politikoa ematearen aldekoa, eta bar. Guk uste dugu, oraindik goiz dela, jakiteko zein auto egingo duen, ez? Esan gabe doa, edo esan beharrik ez dago, guk, bueno, bere autua, ez? Lehen hori den artean edo bitartean, modu batean edo bestean ahalezko egingo dugula gobernu hori, ez? Noski, momenturen batean, ez? Ikusiko balitz, gobernu horrek azken batean, ba, behar bada forma, ez dakit, leunagoekin, baina gutxi asko aurrekoen, ez? Agenda bera, zera, garatzen duela, edo agenda berari jarraipena ematen diona, ba, guk noski, kasu horretan ez ginateke inondik inora hor egongo, ez? Guztiarekin, orain arte hartutako neurriak, ba, oso apalak dira, esan nahi dute gutxi, eta apalak dira, ez, arlo sozial eta ekonomikoan, bueno, gure ustez norabide honean hartutakoak, ba, SMI-aren igoera edo pensioen igoera, baina edo nola ere era bat zeharo ez askiak edo ez nahikoak, ez. Hemen, bueno, 950 eurotan jarri dute orain SMI-a, ez. Euskal Herrian 950 eurorekin edo 1000 eurorekin ezin da bizi, ez. Ezin da bizi, eta guge alderantzizkoa pentsatzen duen edozein politiko hori, ez, edo Sánchez Iberari, edo Pablo Iglesiasi gonbitea luzatuko genieke hilabete batez froga egiteko, ez. Beraz, azken batean, bueno, kostebut oraindik goiz dela, hori jakiteko, nola nahi ere, noski, independentismoa, ba, oso, bueno, adi, ez, egongo da, zentzu hortan, batetik sakatzeko, zen eta norabide bat edo bestea hartuko du segun eta zenbat sakatzen den, eta sakatzen den batez ere kaletik, ez? Pablo Iglesiasek berak esan zuen investidura saioan, ez? Gobernu honek beharko du, zera, herri mugimenduaren, kalearen bultzada eta kritika etengabea, eta iraunkorra, gauzak ondo egin ahal izan dizan, oso ondo, hori dago, greba orokorrarekin egitera goazena. Arreta ematen du, greba orokorraren atzean, ez Podemos, ez PSOE esaterako ez egotea, ez? Baina, orduan, bueno, jungo gara ikusten, ez? Nire ustez, oraindik goizta jakiteko. Lau minutu amaretarako, Patxi Gaztelu mendik urrengo aldera, labur egiteko eskatuko nintzuke, Patxi, emezetz, eh? Bai, eta Madrilen jarretu nahi nuke, izan ere, ba, azken asteetako berri guzti horiek, eta investidurak, eta EH Bilduren baitan sortutako, ba, harrera hori, ez? Parte hartzea handiak, eta, ba, nolaiteko ilusio bat piztu du. Ilusio bat beti da ari me bat eta bertan bera geratu daiteke, baina bai galdetu nahi nizuke Arkaitz, estatu sakonaren kontzeptu hori atera duzu eta bestetik ilusioa dago eta bide horri posible bat, ez? Bai euskaldun hori eta bai katalanei zuzenean eragiten diena. Ze moduz ikusten duzu PSOE eta zuen arteko hartu emana? Bueno, guke harremana daukagu. Beti izan dugu, eh? Hemen nolabait, bueno, mito asko dago, eta literatura asko ere bai, ez? Nonbait, ba hori, ez? Bueno,
gai honi dagokionez, ez? Baino beti izan da harremana, ez? Gehiago gutxiago eta une hontan ere bai, ez? Nola nahi ere egia da, azken bueno, asteetako, ez? Eta are hilaietako kasu batzuetan gertakariek ba, lagundu dutela, bueno, harreman horiek nolabait naturalizatzen, ez? Eta are bueno, egun argira, ez? Egiten, ez? Egia da, bueno, iraganean, ez? Ba, beti ere, ba, ze arlo pribatuagoan edo jorratu direla edo jorratu behar izan ditugula, baina berriro diot, une hontan bai Nafarroan, ez? Bueno, Maria Txibiteren investidura saioaz geroztik edo orain, ez? Aurrekontuen inguruko nolabait hitzarmen horrekin, bai Irunen bertan, ez? Ere PSRekin EH Bilduk, ez? Lortu duen akordio horrek eta berriro diot, nonbait bueno, lagundu du, ez, harreman horiek naturalizatzen eta harreman horiek hobetzen, ez. EH Bildu bere aldetik beti egon da eta beti egongo da, noski edonorekin biltzeko prest, beti ere, noski herri honen, ez, eta haren langile eta herri sektoren, bueno, interesen alde, ez. Eta hortik aurrera, bueno, espero izatekoa da, ba, soek berak, ez, bueno, ekin dion edo bide horri ba, segida ematea, ez. Aina Fernandez Arroyo, hirugarren azken aldera. Kaixo, non, Arkaitz. Ni galdetu nahi nuzuke berriro ere nolabait ere hautagaiari begira, ezta? Aipatu duzu liga ezberdinetan jokatzen ari zaretela eta ikusten ari da, pues bueno, Nafarroan esan duzun bezala eta beste hainbat esparruetan, pues holako gerturatzeak edo beste alderdi batzuekin, ez, politika egiten hasi dela EH Bildu, ezta? Eta aipatu duzun bezala osnarketa batean murgilduta zaudete, nolabait nor den egokiago edo bueno, azkenean militanteek erabakiko duten zerbait da, ezta? Baina ni jakin nahi nuke zure iritzia, ezta? Ze garai berriak heltzen ari dira, urte batzuen burura edo harreman horiek, ez, beste alderdi batzuekin eta politika egiteko muga horiek hautsi egin dira. Eta ni jakin nahi nuke ea ezote den zure ustez, ezta? Nolabait ere aldaketa edo eta hautagaitzari dagokionez, ez? Ba, aldaketa bat egiteko momentua batez ere kontuan hartuta, pues oposizioak eta Alderdi Popularrak eta beste alderdi batzuek nolabait ere bilduri egosten dioten edo lotu egiten dute iragan batekin, ezta? Orduan zure iritzi pertsonala jakin nahi nukea, zuk zeren alde egingo zenuke, aldaketaren alde, zergatik edo betiko hautagaia edo otegi mantentzearen alde eta zergatik? Bueno, nik lehen esan dudana, ez da, EH Bildu baditu, joko zelai ezberdinak, hauteskunde hauek dira horietako bat, badira beste hauteskunde batzuk, eta gero badago beste joko zelai bat, nahi baldin bada, eta da, azken batean, nazionala, ez? Esan nahi dute, bueno, lurralde edo eremu territorial ezberdinez gaindikoa, ez? Eta azken batean, bada, ez? Beste joko zelai hori, nahi baldin bada, bueno, independentismoaren edo subiranismoaren lidergoari, edo dagokiona, edo lidergorri referentzia egiten diona, ez? Nik ez daukat zalantzarik eremu horren eta lidero horretarako, EH Bilduk duen nolabait persona egokiena, persona honena, Arnaldo dena, ez? Arnaldo Otegi dena, ez? Hortik aurrera, eta ja hauteskunde zehatzez, ez, edo hauteskunde zelai edo jokaleku zehatzez aritzerakoan esan dudana, ez, guk nahi dugu irabazi Liga, Kopa eta Champions Liga, eta horretarako, bueno, pues, unean aztertzen dugu eta ikusten dugun zein izan daiteken, ez, ditugun nolabait aktibo eta lidergo edo lider ezberdinetatik haietako bakoitzari edo joko zelai bakoitzari gehien egokitzen zaiona edo horretarako egokiena izan daitekena. Eta horren arabera hartu ditugu eta horren arabera jarraituko dugu hartzen erabakiak, ez? Ikusiko du beraz 12etan zein zuzendaritzaren proposamen hori, momentuz gauza garbirik ez dugu atera. Jorren ondo egontzen hemen gurean ostiralean, bera Eusko Jaurlaritzaren jarduera fisikoaren eta kirolaren zuzendaria da eta galdera batera utzi zion Arkaitz Rodriguez, zintzun egingo dugu Redondo Jorren galdera. Gure zaletuak turra lehen eskutikan edo gertutik ikusteko aukera izatea, eta batez ere turrak ematen digun aukera Euskal Herriare posizionatzeko kanpoari begira, galetuko niokena da, sortu alderdi bezala zer dituen zaion turraren irteera berriz ere Euskal Herriera etortzea. Turraren irteera, Donostetik ateratzen bezala orain urte batzuk, Bilbon ondo ikusiko zenuke egitea berriz ere?
bueno, gu ez gaude, nola baite, alako bueno, kirol edo kultur, ez, nazioartekoak direnak egin batean, ez, ekitaldiak Euskal Herrian ospatzearen edo burutzearen kontra, ez. Ahora, gauza bat garbi dugu, ez, eta da, bueno, alako guztietan nabarmen utzi behar dela edo nabarmen gelditu beharko litzatekeela hain justu hori, ez, nazioarteko alako kirol edo kultur ekitaldi bat, bueno, nazio batean, ez, Euskal Herria, oza, berezko nazioa den nolabait batean, ez, estaturik gabea, baino nazio batean ospatzen dena, ez? Are gehiago, oza, nabarmen gelditu beharko litzateke Euskal Herria hori nazioa dela eta hain justu estatu baten nolabait alde edo burujabetza berreskuratzen alde lanean eta borrokan ari den nolabait nazio bat dela, ez? Iraganean berak ondo aipatzen zuen, ez? Donostiatik esaterako atera izan zen garaian, bueno, ezaguna da, ez? Herri batasuna bai, Ipar Euskal Herrian, bueno, Herri Batasuna edo EH baik, ez? Ipar Euskal Herriaren kasuan, ba bueno, negoziatu izan duela, ez? Turraren antolatzaileekin, ba azken batean gutxieneko batzuk hain justu esan dudan hori nabarmen geraz edin, ez? Turra, nolabait kasu hontan eta baita Ipar Euskal Herriarenean, nolabait Euskal Herritik abiatzen zela eta ez Frantziatik edo Espainiatik, ez? Horregatik minimo batzuk, bueno, euskeraren eta euskararekiko begirunari zegokionez, minimo batzuk nolabait, bueno, ba hori, ez? Herri honen, ez? Aldarri diren hoiek tartean alako kompetizioetan, alako ekitaldietan, selekzio propioekin, ez? Edo talde propioekin jolasteko eskubideari dagokionez eta bar. Orduan guk berriro diot, guk ez gaude alako ekitaldi erraldoien kontra beti ere nabarmen utziz edo esanda nabarmen gelditu beharko litzatekeela horixe, ez? Euskal Herrian ospatzen direla eta Euskal Herria bere burujabetzaren alde borrokan ari den herri bat dela, ez? Hau batetik eta bestetik etxeko lana, bihar Marian Elortza etorreko da gurera, Brexita ateioka daukagun honetan edo gauzatuko den honetan gainera, bere Eusko Jaurlaritzaren kanpo harremanetarako idazkari nagusia da, eta hori galdera bat uzten nahiko genuke. Ados. Ba... ez dauka presidari guztan berrik, eh? Ez, bai. Ea, galdetuko nioke, okerez banago, une hontan, ez, Eusko Jaurlaritzak nola baite gai horrekiko, ez, kanpo zer harremanetarako, dedikatzen duen diru partida, azken 10 urteetako txikiena da, apalena da, ez? Are Patxi Lopezen garaian zegoena baino txikiagoa edo apalagoa, ez? Jakin nahiko nuke zer dela eta den hori horrela, ez? Eta nola pentsatzen duten bueno, aurre egin ahal izango diotela une hontan, ez? Bueno, eremu horretan, ez? Diren erronkei edo ditugun erronkei, hori, ez? Aurrekontuaren okerez banago erdiarekin, ez? Uste dute Patxi Lopezen garaitik kasik erdira jetxi dela, ez? Eta esaterako Urkulluren, ez? Nolabait ejekutibo hau dela, ba bueno, kanpoan, adibidez, delegazio gutxien, ez? Zabaldu dituena san bezala azken 10 edo 12 urte luzetan, ez? Orrun galdera, bueno, hori da. Nola egingo dieten aurre besteak beste da Brexitak, ez, planteatuko dituen erronkei eta bestelako batzuei, ba hori, ez, aurrekontuaren erdiarekin edo. Tira, bersolaririk onena bezala xekera zara atakatik improvisatuz ondo, eh? Estimatago Garriz Rodriguez, sortzure alderdian idazkari nagusia, beste bat arte. Ni esker, izuen arte. 10:05 Jaun Andreok, albisteak orain, egunon Euskadin Euskal Telebistan, Ruben Abalekin. Kataluniako parlamentuko maila eguerdian bilduko da Quim Torra presidentiari diputatu akta kendu ala ez erabakitzeko. Azken orduko albistea da parlamenteko idazkari nagusiak Torrari akta kentzeko agindua eman duela. Auzitegi Gorenak joan den ostegunean berretsi zuen Torrari diputatu akta kentzeko hauteskunde batzordeak hartutako erabakia. Ba orain jakin berri dugu.